Lasterketa gaztea izanagatik, aurtengoa bigarren ekitaldia baino etzen, Gorbeia Suzienek sona eta ospea hartu du korrikalarien artean. Batetik ingurunea aparta delako Gorbeiako paraje ikusgarrian. Bestetik antolakuntza bikainagatik eta gainera Euskal Herriko txapelak jokoan zirela. Gehiago ezin eskatu. Bederatziak eta laurdenetan jarri ziren abian, lasterketan parte hartu zuten 465 korrikalariak. Ordu terdi arinago jarri ziren martxan, ibilbidea oinez osatu nahi zuten 425 mendizaleak. Zeanuritik irten eta Gorbeiako gurutzeraino igo ostean, berriz ere, Zeanurira buelta, horixe ibilbidea. Guztira 29 kilometro eta 2000 metroko gorantzako desnibela. Lasterketa hasieran Aritze G aurretxuarra zihoan lehendabiziko postuan gizonezkoen arteko leian. Eta emakumezkoen artean berriz, Leire Agirrezabala Ibarrako korrikalaria. Euskal selekzioko kideak biak ere, gogotsu Gorbeia Suzienen astapenean. Aritze Gea irudiotan Gorbeiako gurutzera daraman azken aldapapikoan. Atzetik jarraika oso denbora gutxira zetorren ordea Jonut Zinka, Gasteizen errotutako errumaniarra. Jonut Zinka bere izan zen Gorbeia Suzieneko lehen ekitaldiko garailea eta urtengo irabazteko favorituetako bat zen. Hain zuzen ere Jonut Zinka eta Aritze Gea biak ala biak ikusi genituen Limón Extrem munduko kopako azken proban lehen postuetan. Proba horretan, Zinka bigarren selkatu zen eta Egea hirugarren, biak ere Kilian Jornet ahal guztidunaren atzetik. Gorbeia puntan Aritze Egea izan genuen azkarrena, Jonut Zinka bigarren eta hirugarren irudiotan ikusten duzuen Zaitait Malek Andaluzian errotutako marokoarra. Gorbeiako gurutzea lasterketako 11. Kilometro inguruan dago kokatuta, eta beraz, oraindik Zeanuriko helmugara 18 kilometro falta. Emakumezkoetan Leire Agirrezabala izan genuen azkarrena Gorbeiako puntan. Ibarrako korrikalariak doai apartak ditu aldapa gora aritzeko, eta aldapa aprobetsatu nahi zuen, tarte ateratzeko besteak beste Nuria Pikas kataluniarrari. Gorbeia Suzienera hurbildu zen korrikalari handiari. Bigarren postuan zetorren Elena Loio, aurten besteak beste Guadalupe eta Santamainako igoeretan gehiendu den korrikalaria. Errepidean ere, Arrasate Oñati eta Guardiako lasterketetan gehiendu da. Gorbeian, ikaragarrizko maila eman zuen. Gizonezkoetan Jonut Zinkak bere maisutasuna erakutsi zuen aldapa bera. Atzetik jarraika zituen Zaitait Malek eta Javier Crespo. Aritze Geak jeitsieran postu desente egin zituen atzera eta azkenean 6. helmugaratuta konformatu behar izan zuen. Emakumezkoetan berriz, sendo jarraitzen zuen Leire Agirrezabalak. Zeanuriko helmugan bigarren urtez jarraian Jonut Zinka garaie, errekor berria ezarri zuen gainera. Era fácil batir errekor también, porque las condiciones... Erreza zen errekorra gainditzea, aurten baldintza hobeak eman baitira lokatza gutxagorekin. Ia une oro joan naiz lasterketa buruan, eta jeitxira nire terrenoan aprobetsatzen saiatu naiz. Y lo he aprovechado y con eso llegué a meta.
Euskal Herriko txapeldun beraz Jonut Zinka, 6. eta 7. sailkatu ziren Aritz Egea eta Imanol Goñik osatu zuten Euskaldunen podiuma. Emakumezkoetan erakustaldi emanda, Leire Agirrezabala Euskal Herriko txapeldun. Bueno, ba, lasterketa gorra izan da, urneko 11 kilometro aldapa gora zian, eta bueno, nire zaugarren arabera, ba, nik aldapa gora inbarra dauket egurreman, eta gero ba, berakon aguantatzen sai hau ez, banekin Nuria oso ondo zala, bueno, oso nadala jaisten, orduan saiatu nahi zor aguantatzen berako zatin, egia esan ez zan oso teknikoa eta eskerrak, eta gero ja, ba, bueno, desientez dukenko erritxeko, orduan oire bai ondo etortzu zaitzen.